oinarri zendua. Hauxe da gure leloa, popo posiblea da. Eskerrik asko, Mari, korrika parte hartzaiekin musu handi bat, mila esker Josu. Hemen datoz udaletxeko langileak, Galdakako udaletxeko langileak, gora! Galdakon ere! Urretako ikasleak eta irakasleak daroari. Begoñe, Almudena eta... Gaurreta eskola badabilor, tipitapa, tipitapa! Gandazegiko ikastetxean, 2 eta 3! Zerabide emakume taldean, animo zuek, aupa maio! Pentsio duinak bai, korrika ere bai! Listak ere, korrikaren alde! Korrika, korrika! Mila esker! Tamendeko gozudan euskaltegikoak! Horreka ez galtzeko oinarri zendua. Animo, animo! Euskera zein behar dugu Galdoko! Galdaka oraiki behar dugu euskeraz, danon artean euskeraz! Leire Etxeberri, Maite Sánchez eta Inigo Hernando! Inigo Bonau, hautagai alkatetzarako! Badakigu bai, lan asko egin dozula! Naiz eta bihotzak! Eta orain, lekuko aldaketa, Galdakao bizirik! 1, 2 eta 3, salto! Eta saida bizirik dela talde. Animo! No! Elezaneko institutoak hartu da! Pankarta! Elezaneko pankarta! Elezalden ere! Euskararen alde! Tipitapa! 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 Andra Mariko! Gratu! Lasai, astiro! Euskeraz egin beti, euskeraz! Tipitapa! Zizpa eta gazte asanbladakoak, txalo bero bataien. Oiane eta Inize! Animo! Txiri! Tranqui! Opa, Zizpa! Eta gazte asanblada! Eta 3! Beste bat! 2 eta 3! Venga, klika, korrika! Musu handi bat eta eskerrik asko! Hemen dator Galdakaoko gure esku dagoko ordezkariak! Gure esku dago be, korrikaren alde! Jakina, zelan, ezin da izan bestelan. Tipitapa! Eta beste leku batzuetan dauzen apeko gogoratu egiten ditugula. Eta korrikatik musu handi bat. Haientzako ere bai.